topaketa hauen helburua da batez ere, hemen gaur batudan jakintza partekatzea, ezta? Azkenean, 24 herri desberdinetako talderagiletako ordezkariak batu gara, eskoletako zuzendariak, irakasleak, gurasoak, ordezkari politikoak, udal teknikariak, euretako batzuk euskara eta kultura artekotasuna uztartzeko lan honetan badaramate denboratxo bat, beste batzuk, hasi berriak direla esan daiteke, eta beste batzuk ondino datorren ikasturtean helduko diote proiektuari, eta oso interesgarria iruditzen zitzaigun danok elkartzeko tarte bat hartu, eta hemen dagoen jakintza hori konpartitzea, egon diren erronka edo zailtasunak ere ez da, elkarren artean partekatzea, eta horixe, elkarre ezagutzea, eta danon artean aurrera begirako hurrengo urratsak definitzea. Abia puntua gurea esan zen, kezka zegoela, ikastetxeko patioan gero eta gaztelania gehiago entzuten zela, eta orduan hasi ginen proiektu honetan, honek zer ekarri digu, harremanak lortzea guraso guztiekin, eta orduan euskara maitatzen ikastea edo, maitasun hori da ni transmititu nahi niena, eta horrekin beraiek ere euskararen garrantzia ikuste euskaraz bizi nahi dugula, eta erronka handia zer daukagu, lortzea, dau noiz arte izango den horrela, ez da, noiz arte lortu dugu komunitatera iristera, ulertzea zergatik euskaraz bizi nahi dugun, eta bakoitzak bere kultura edo ze importantea den, da posa izan da, umeak sentitzea bere kultura ze importantea den. Gureak esatea zergatik gara bakarrik ondarrotarrak, ez da, nahi dugu beste kultura ere gurean edukitzea. Eta erronka handia euskaraz bizian izatea. Gu proiektu honetan hasi ginen gure eskolan behar bat sentitzen genulako gai hau euskara eta kultura artekotasuna ez genula behar bezala lantzen edo kudeatzen gela bilera eta horren ingurun. Eta guain 3 urte eta gero kontuatzea kezka hori partekatua zela, jende askok zeukela, eta posta mateiku baita ere, bidea elkarrekin indeulako, zabalkunde hartu dulako, eta guk bakarrik egin baino, jende askokin konpartituta asko aberatsagoa dalako, askoz hausnarketa sakonagok eta indituela, eta emaitza asko hobea dela elkarrekin lanen ibilitan. Arazo izan zen, familia asko ziren eskola hurbiltzen hizkuntza zaletaz dela. Formakuntza pilo bat ematen genituen, gurasoentzat, eta ikusten genuen beti familia berberak etortzen ziela. Orduan, hor zerbait egin behar gendu, eskolatik jarrera bat hartu behar gendu, hori aldatzeko. Orduan, berronka handia izan da, guk jatorri atzerritarreko familia ugari dikoguz, euskaldun peto-petoa direnak bai, eta hemen ikusten zutela eskolako hizkuntza erdalduntzen ari zala eta uste zuten errua besteena zala. Orduan, hor esan genuen, batzar bat orokor bat esan genuen, familia guztiekin, oso harrera hona izan zuen batzarrak, familia ugari lortu zian, normalen agertzen ez dienak bai, eta guretzat zer egiten garrantzitsuen izan da, talde eragilean sartu da ama bat jatorri arabiarrekoa. Eta bada lotura da bertako familien eta jatorri atzerritako familien artean. Orduan guretzat hori izan da labonba. Eta bera oso inplikatuta dago talde eragilean eta guretzat mesede handia izan da. Orduan, faltaiakon pausoa, ez da txikia handia da, pausoa faltaiakona da, hor kanpoan ondino geratzen diren familia horrek eskolara ekartzea. Da hori da, gehien bat, eta gu posi gaude, erantzuna gaz eta oso posi gauz. Lanen ekiteko prest. Zamiela eskolan euskararekiko kezka beti izan dugu, egizan da eskola erdalduntzat hartu izan gaitzuela, orduan guk errealitate hori benetan aldatu dela frogatu nahi gendun, eta gure kezka hori plazaratzeko erabat izan da, eta oematikan proiektua aurkeztu zigutenean, buru belarri sartu ginen bertan, azken finean etorkizuneko pertsonak izango dianak gure eskuetatik pasatzen ari dira, eta hauengan ere nahi dugu euskararekiko maitasun hori eta euskaran bitxartez zubi desberdinak sortzen erakutsi nahi diegu eta guk eredu izan nahi dugu.
Orduan, oain momentuan aurkitzen gara prozesu honen hasieran, jarri ditugu dinamika desberdinak eta martxan, baina egisa da aurretikan erronka handia ditugula. Gehien bat, euskeraz ez dakiten guraso horiengana gerturatzeko, eta kulturartekotasuna eta ikastetxean kultura desberdina duten presentzia hori ere nabarmenago eta plaza gehiago eskaintzeko behaiei ere. Orduan, gu kontan segiko dugu, benetan sinisten dugulako proiektuan merezi doala, eta Euskaldungean aldetikan, euskaratik eta euskaraz denon arteko sobixak eraikitzeko. Zartzaila badira urteak, beharra ikusten genula bereziki euskara ez dakiten gurasoekin eta familiekin eta jatorri atzerritarra duten herritarrak geroz eta gehiago dira, eta orduan komunikazio bideak eta pixkat jende horri herrira etortzen den jende hori nolabait herriko parte izateko behar bat bazegoen hor. Aldi berean, hori herri mailan eta eskolak ere ikustezun geroz eta haur gehiago matrikulatzen direla ama hizkuntza ez daukatenak, eta haur horien familiengana iristeko edo familia horiekin komunikazio bideak zailagoak zirela, ez? Eta ez zutela parte hartzen igual bileretan edo eskolako ekimenetan eta gauzetan. Orduan, Goemako herrigean partetik etorri zitzaigun proposamena edo aukera Goemaren akuilu lanakin edo martxan jartzeko Euskara eta Kulturartekotasun proiektua eskolan, eta orduan, zalantzarik ez genuen izan abia puntu bat suposatzen duelako, pixkat gaiari heltzeko, eta herrian ere oain arte kontutan hartu izan ez dugun alorrau, pixkat kontutan hartzen hasi eta martxan jartzeko. Eskolan aspalditik datorren kezka bat da, etorkina baino euskaraz ez dakiten familiak eskolara hurbiltzeko zailtasunak dituzte, eta horrek ekartzen du eskolako parte hartzea eta implikazioa gutxitzea. Normalean etortzen dira euskaraz dakiten familia horiek bakarrik. Orduan gure erronka da euskaraz ez dakiten horiek ere etortzea. Ikusi da, udalak ere herri mailan arazo bardina ikusten dagoela, orduan pentsatu dugu proiektu edo programa honetan parte hartzea elkarlanean aritzeko. Orduan Goemak eskaintzen digun laguntza oso ondo etorriko zaigu martxan jartzeko eta familia guzti horiek eta eskolara hurbiltzeko eta herri mailan ere inplikazio maila eta parte hartze hori areagotzeko. Gure hasierak kezka batetik etorri ziren. Gurasoak, auzoko gurasoak bazuten kezka, euskara erabilpena gutxitzen ari zela, eta guk eskolan patioan ere ikusten genuen erdararako joera gehiago. Jolas moduan, baina jolasak ere erderaz. Eta ez bakarrik etorri berriak ditugulako, baizik eta jolasteko moduak aldatzen ari delako, gizartea aldatzen ari delako. Eta hola, gurasoan mugitzen hasi ziren, Goemarekin jarri ziren harremanetan, Zaldibiakoak kombinatu zituzten Erinezko auzora, eta horrekan poliki-poliki proiektuan sartu gara Goemarekin. Hauza hasiera gaude, talde eragilea sortu dugu, pozik, azkenean hizkuntza desberdinak ere erabili behar ditugulako, eta pozik gaude, honek ez delako bakarrik euskararen erabileraren sustatuko euskaraz aritzeko aukera gehiago egingo, baizik eta baita ere harremanak auzotarrak eta auzora etorri direnek harremanak sendotzeko balio duelako, beste kulturak eta gure kultura elkartzeko, elkar elikatzeko. Orduan politia da, proiektu politia da eta pozik gaude eta gure espektatibak pixkat hortikan doaz, gure hizkuntzak, beste hizkuntzak elkartuz, elkar elikatzeko. Eskolako komunitatean gerotak konstienteko ginen ikastola oso anitza zala, oso anitza dela, eta horrei irtenbide bat eman behar geniola, genozkan korapilo eta kezka irtenbide bat bilatzeko.
Eta horren arira, UEMak planteatzen zuen ekimen honetan parte hartzea, egia esan bete-betean etorri zitzaigun. Bai, gaina izan da, hori jo, Markinak da Azpeiti bezala herri mailan hartutako erronka, aurreneko momentuan bai izan zen, perfecto etorri zitzaiguna, baina bai kezkatikan honek ekarriko zuen, agian lan karga bati, baina ez egia da oso positiboa izan dela, eta erantzunare guraso ordezkaritatik eta gurasotatik oso ona izan dela. Eta ja ekimena behan martxan jartzea arrakasta izan da, eta hurbilpen bat ekarri digu, komunitatean osatzen dugun guztien aldetik ez. Gurean izan da, kulturartekotasuna lantzeko beharra horretik ikusi genuen, horretik proiektu hau interesantia jaku. Gehien bat baliabideak ezkin dizkigulako, lehendikan egiten ari ginen kulturartekotasuna eta kultura desberdinak gure komunitatean txertatzeko baliabide horiek eman dizkigulako UEMak. Zailtasunak baditugu, herrialde desberdinetako familia ditugu eta haiek erakartzeko zailtasunak ere igartzen ditugu. Baina gutxina lanketa desberdinak egiten gerturatzen ari direla igarri dugu. Eta gure helburua da euskara erdigunean jarrita, inguruko komunitateko kultura guzti horiek erdigun hortara hurbiltzea. Gure kezka gutxi gara ere iritsi da guraso aldetikan, igual plazan edo parkean ikasleen artean erdera geroz eta gehiago entzuten dela eta pixkat kezka horretatik abiatuz, UEMakin elkarlanen hasi ginen, zein genezakeen euskara hori gehiago zabaltzeko edo. Eta horrekin gehituta ikusi gendun baita ere herri mailan, lanketa bat iten hasia zerela, eta hortik tiraka izkenen harreman desberdina sorditu, udaletxetik ez gauzeon, eskolatik baita ere ez gauzeon, eta orduan nolabait nahi gabe elkarrekin lanian hastekotan gehan. Uste gakoa dela sistematizatzea, talde eragileek batitea, konexio hori lortzea. Ohitura bat hartzea elkarrekin biltzeko. Guk hasiera baten azkenengo urtietan ikusi dugu gizartea aldatzen nahi dela, eta gizarte aldatze hortan nahiz da Azpeiti herri oso euskaldun bat izan ikusi dugu aldatzen daola eta euskerie berriz ez sustatzeko eta maien gainen jartzeko gai bat dela. Eta holaxe ikasturte hasieran UEMA eta UESin bidezko proiektu hau aurkeztu zitzaigun, eta esan genuen hauxe da momentu eusteko, proiektu hasiera bat inda dago, eta geuk hasieratik lankarga handi hori hartu berrian, pentsau genuen bat itia. Eta baita ere lehenengo aldirezan Azpeiti bezalako herri handi baten itie, eta juntau ginen talde eragile potente bat, ikusi izan ez gure ikastolan bakarrik herri mailan arazo berdina ikuste zala, eta baina ilusio nauta, aurrenengo urratsak ematen nahi gehoindik, proiektuei ilusio hori mantentze dugu, da urrengo urtietan da zer datorren, baina laneako gogukin ikustera bintzat.